Egunon, zemoz. Ondo, astelena da bakarrik. Eta astelena eta goiza gaina. Zerago jendeak ikusiko dutxe momentu. Ego gabe bain astelen goiz batean. Eta hori nago astelen goizez. Hola, nukeren nago asteari hasiera maiten, Bai, niri hasiera asteari eta urteari. Ze aste bukarantan izan dira nire urte betetzeak. Bai, eta bai, eskerrik asko. Ez galdetu zen bat. Ez dut esan nahi, jendeak ikusi dezake gero interneten zenbait, baina nik ez dut esango. Gutxi Nahi bai gutxi bai, ez hain gutxi da. Eta bueno, pues hasten da, netzako urte berria. Netzako kasi da, hola, urte berria, urteekin. Mamma mia, oso opagoa izan daria, Bueno, a ver, bentsatek gaur, oain atope gabiltza, pelikula berria montatzen. Filmaketa egin genuen udaran eta udaberrian, eta orain gaude hortan montatzen. Eta ez mugu zaipera izuketa. Bada, oraingoz esaten dut, ze gure pelikuletan askotan titulu aldatu egin da. Hasieran rodajan titulu bat zeukan, eta gero estrenatu denean beste bat. Adibidez, gure lehenengo pelikula zen 80 egunean, da 80 egunean, baina hasierako titula zen Asun eta Maite. Orduan, gero, loreak, filmatzen ari ginean zen loreak errepidean. Eta handia, filmatzen ari ginean zen haundila. Orduan beti junda aldatzen, ezta? Eta kaso honetan behintzat, orain, gero Lucio dokumentalein genuenean, hori zen Lucio rodajean eta gero Lucio bezala estrenatu zen. Baina, hori da estepzio bat, salbuespena. Eta orain honetan, titula, nik uste kaso honetan behar da geldituko dela, nik uste den zaiola da. Eta esango dut zein dan, hain naiz gehiagik lusatzen. La trinchera infinita izena du. La trinchera infinita. Eta orduan, gure pelikulak orain arte egin ditugu beti lan taldean egiten dugu lan, ezta? Eta Lucio egin zuten Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregen artean, bereik izan zian zuzendaria, gero gainontzekoak gaude beste postuetan, baina zuzendari bezala bereik zeuden. Gero 80 egunean izan zen 80 egunean eta loreak Jose Mari Goenagak eta nik egin genituen, handia Aitor Arregirekin, eta bain La trinchera infinita gaude 3. Aitor, Jose Mari eta ni. Bai, baina igual gehiagi, kaso honetan gehiagi. Konturatu geha, orain arte biko formula funtzionatu du eta behar bada 3 izatea, ez dakit ez gehiagi. Ona da zogotu esperientzia berri Bai, esperientzia berri bat, eta egia esan baita ere izan da zirkustantzien gatik. Kontua da ni estatu batutan egon naizela urte honen hasieran, udara arte, eta orduan filmaren lehenengo partea egin da udaberrian. Eta orduan hortza den Aitor eta Jose Mari. Eta gero ja pelikularen bigarren zatia, ze pelikulak ditu 2 zati bezala, hori ja udaran egin zen, eta hortarako ja gutatu nintzen ni, eta hori Jose Mari eta nik filmatu genuen. Baina, gero bai preproduzioan dela prestaketan, ez da pelikularen prestaketa guztian, eta hori dana, eta baita ere gero edizioan eta postproduzioan 3 egon gara, orduan azkenen 3. Lago baina bonara, ze polita, ze historia polita, ikusita dauka, eta ni pertsonak aukera daukatela zorionak esan behar dezakezu ezeretik euskal zineak tratatu dezuten gaiarekiko zera hori oso lantan ikusita eta nik psikologia asko mazitzen eta benetan zorionak abuzagatzea batuk. Bai, 80 egunean egia izan da pelikula bat, lehengoenean juritzen handia orkestera Adunara, Joseba Usabiaga eta Iñigo Aramburu aktorekin, eta Adunan, galderak egoten da, ezta, pelikula eta gero, eta orduan hor, ez dakit nola, galdera bat atatzen eta komentatu nun, 80 egunean izan dela behar bada, behar bada ez, da gure filmen artean ez ezagunena, lehenengoa da, baita ere fikziozko lehenengoa, loreak eta handiako jartzun handiago izan dute,
Baina egia esan gu Laure honekin oso pozik gaude eta gero gainean nazioartean asko mugitu den filma da. Izan da 100 festivaletetik gora. Munduan zehar ibili da buelta pila bat ematen eta sari asko jaso ditu. Eta gu, bueno, lehenengo pelikula da, egia esan akats asko ditu guretzako, baina niretzako badu zerbait berezia goxua da. Goxua da! Eta bi emakumeak niretzaz itziarra izkulu eta meresun pagoaga oso daude, Jose Ramon Argoitia senarra baita ere, izugarrizko papera egiten du, eta bueno, nik uste bai nik eta bai nire taldekide guztiek kariño berezia diogun pelikula bat dela. Eta adibidez, pelikula guztiak ezberdinak dira. Hori argi dago, baina lago egunean nik joba. Nire guztua ematen nola goxo sentia bat zentuen trama bat dela eta amaieran negar egiteko gogoan. Bai, jende asko libertazari. Bai, polita esan pelikula orkestera joan eta jende asko ikusten zenula unkituta. Eta baita ere, pelikula ikusterako orduan hori ere polita da jendeak ere barre egiten zuen. Bentsat irri barre. Orduan, badagor nasketa bat polita zana. Gu hasieran asko sofritu genuen pelikularekin, zeiretzen zitzaigun etzagola ondo, baina gero ikusita jendearen erreakzioa eta hasi ginean nola disfrutatzen. Eta adibidez, guk pelikula egin eta pelikula egiterako orduan askotan ikusten dugu, ezta? Montaje nola dagoen ikusteko eta gauza guzti hauek. Eta behin ja estrenatzen denean ikusten dugu lehenengo aldian, asko jota 2 aldiz, baina gero hortik aurrera ez dezu inoiz gehiago ikusten, ezta? Esatezu, ez dut gehiago ikusi nahi, bakarrik akatsak ikusten ditut, eta ze gaizki. Eta orduan normalan egiten duguna izaten da, filma orkestera joan, ezta? Zinemaldi batea edo dena erakoa, eta gero bukaeran bueltatu solasaldirako, ezta? Eta orduan ez dugu ikusten. Baina, orain dela urte pare batean, Juanmi Gutierrez zinegiriak gomidatu gintun Martuteneko kartzelera filma orkestera. Eta orduan, ginen kartzelera, bertan pelikula erakutsi genuen, eta karo, kartzelan ezin desu atera beste leku batzuetan bezala juten zara kafe bat hartzea eta gero bueltatu, ezta? Pelikularen amaieran. Eta orduan, behartuta ginen pelikula ikustera, hango presoekin eta. Eta egia esan, netzako oso esperientzi polita izan zen, ze batetik ikusi nun pelikula 6-7 urte beranduago, eta ja gauzak beste begi batzukin ikuste dituzu. Eta bestetik ikustea reakzioa, jendearen reakzioak, nola parra egiten zuen, eta entzuten izun negarrez bukaeran batzuk unpituta, eta ikustea, beraiekin hainbeste urte eta gero, oraindik pelikulak funtzionatzen zula, netzako oso berezi izan zen. Eta gainera, esan dezakegu izan zela beste giro batez, zerretuk ezen zinegaldean kartzela batean. Kartzela batean zen, eta bakizu bereek da bera hor, bere errealitatea mugatu eta dute, eta dudik gabe horrek ere egiten du. Nik uste gauzak ere polita direla guretzako. Eta gure profesionan lujo badala horrelako gauzak izatea. Ez da aukera izateko, normalan jendeak ezin du hori izta kartzel batez hartu eta bere lana konpartitu, ez da. Eta orduan, gure lanak baditu gauz txarrasko, jendeak ez dituela ikusten, ez da askotan, ez da. Baina baita ere ditu oso gauza onasko. Nago zirek ere hemen izketa gauza ona da, edo jende asko ezagutzen dezula, edo baita ere proiektuak desberdinak direnean, hori ona da, ez da rutina batean sartzen, eta nik uste hori oso positiboa da. Baina baita ere daga alde negatiboa, dala... Dena betzera, baina, karo, nik bakoitza begia bakarrik ikusten du batzutan, eta nire kasuan askotan asko sufritzen da, ez da. Ordu asko dira, eta batzutan sufritzen da, batik bat gauzak ez direnean ateratzen, edo gauzak ez direnean ateratzen zune dizun bezala, ez da. Eta ordu zaude oso frustratuta, pentsatuz, atera behar du, baina batzutan ez dira ateratzen, ez da, eta gauza bek. Lan guztietan gertatzen den zerbait da, egia da, baina, ez dakit, igual guk intensifikatzeko, gauzak intensifikatzeko tiura dakago, eta gainera, koldori esenian bezala, hemen egon zen koldo besakada bat. Sarkadarko da. Eta esan nion, esan zira, zuzeneriaren lana dela asko
pertsonen galderak erantzutea, Hola. Eta hau, sekretu batean, ez da giberra koldo berdina esango zuen, baina sekretu hau bezala gelditu ella, kamarak bezala, baina, kasu askotan badakizu erantzuna, baina bestatzudan ez da kasu erantzuna. Momentu hortan ez da kasu erantzuna, eta batzutan beldura ematen dizu esatea ez dakizula, momentu hortan ez dakizula erantzuten. Eta orduan, batzutan erantzuten duzu benetan jakin gabe eta gero pentsatu ezo eta esatezu, arrazoia nun, edo ez? Batzutan erantzuten duzu eta esatezu, gaizki zen eta jutentzak gero bere gana eta esatezu, lehen esan dizut hau, baina ez, desberdin da, ezta? Eta egia esan, pixkat batzutan, karo, jende asko egiten du lan, nolabait zurekin eta zuretzako nola izateko, ezta? Eta zure ikuspegiaren arabera. Orduan berek galdera dituzte eta erantzunak berrituzte. Baina, karo, momentu badago, jende asko dagoela eta galdera pila bat eta orduan da, baina, hori ere ikasten da zerbait. Baina, zeraka, zuten beria bezala, nire asko gustatzen zaidana. Eta nien beurien dion, bere zain kamara bat dago, edo ez dago, esango etuko dugu. Dala, zure aktore nasketa egiten duzula, ez? Bai, azkenean hor, zuzendari baten lana, da gauza, egia zen, da askonen, aktore nasketa, baina gauza askoren nasketa ere da, ezta? Orduan, imeratzu aktorekin lan, oso importantea direla, azkenean berain arpegia azkenean gelditzen dena hor, eta orduan esentziala da benetan bereek egiten duten lana, ezta? Baina hortaz aparte, egon behar duzu, kamera ematen duenarekin, argiak ematen duenarekin, normalan berdina izaten dela, baina batzutan ez, argazki zuzendaria, ezta? Gero, zuzendari artistikoarekin, makillaje egiten duenarekin, egileak, bestuarioa, soinua, hori dena filmaketan, baina filmaketa bukatzen denean, hor editorearekin, montaje egiten duenarekin, gero irudiaren etalonaja egiten duenarekin, dela irudiak konpondu eta politago jarri, eta hori dena, efektuak egiten duenarekin, musika egiten duenarekin, soinua egiten duenarekin, nasketak egiten duenarekin, orduan, zaude, konstanteki, leheno esaten genuen, ez da? Gauza hona, baiteria jende askorekin zaudela, baina, hor, leheno, esan dut, ez da? Galdera asko erantzun behar dira eta normalan galdera importantenak badakizkizu. Ezkenean, zure lana da, ez da prestatuta joetea. Baina bera daude, galdera txiki asko, eta horiek dira batzutan ez dakizkizunak. Eta galdera txiki horiek, eta handiak ebai, baina ez dira bukatzen pelikula amaitu arte. Estrenatu arte ez dira galdera bukatzen, ez da? Eta behin estrenatzen denean, daude beste galdera mota batzuk, diala, ja kazetariarenak. Baina, hori ja beste rollo. Ja, diferentea da. Adibidez, esate baterako loreak, nolatan loreak. Loreak izan zen, jaio zen Jose Maritik. Jose Mari Goenaga izan zen beha lehenengo ideia izan zuna, eta berak esaten du beti sortu zela loreak errepide batean ikusita. Loreak batzutan jendea hiltzen denean, bere ondoko edo jartzen dituzte lore batzuk, beraien omenez, eta orduan irudi horrek eraman zuen Jose Mari pelikula bat pentsatzera. Lehenengo gaina hasieran film labur bat zaukan buruan egiteko, eta Aitor Arregi, nire beste sozioak, animatu zuen film luze bat idaztera. Eta, hor ideia batzu, gutxi gara bera, baina nik uste klabe izan zen, beste puntuet izan zen, un ramito de violetas abestia, ezta? Eta orduan egintzun, hor zerbait entzun gustatu zitzaiona, eta orduan kombinatu zituen bi historio horiek, eta, beak idatzezun denengo berzio bat, eta gero sartu ginen ja idaztera, berarekin batera, urrengo berzioetan, Aitor Arregi eta ni. Naiz eta Jose Mari ja oso finkatuta zakan historia, eta nahiko argi, baina, Eta gero, zuzendu genuen, Jose Mari eta nire artean. Hasieran, komentatzen nuen bezala, loreak errepidean izan batzen justo horregatik, ezta, irudi horregatik. Eta gero azkenean, loreak
kera jarri genion, nintzut errexagoa, eta azkenean jendea horrekin gelditu dala, ez da. Eta jendea dago, ogoko, osea, traman duten nintzeko ezen gugu ogoko da. Bai, azkenean loreak baita ere dia errepidean jartzen direnak, baina baita ere dia anek, Nagore Aranburuk egiten duen personaje jasotzen dituen loreak, loreak dakate presentzia ez bakarrik errepidean, bezik eta leku guztitan. Guk esatek honen, guretzako lorea biek diala mise txuri bat bezala, ez da? Oda, edozer gauza paper txuri bat bezala, edozer gauza margotu daiteke horien gainean, azkenean loreak segun eta zenek jasotzen dituen eta ze lore oso era desberdinan interpretatzen dituen, ez da? Eta orduan, hori gustatzen zaigun. Gauza berdina dela, objektu berdina dela, baina, adibidez, lore horiek jasotzen zituen anek, berentzako ilusioa bezala hartzen zituen, ezta? Eta bere senarrak, egoitz lasak egiten zuen paperak, hartzen zuen mehatxu bat bezala, ezta? Orduan, oso forma ezberdinan ikusten zituen, ezta? Eta gero, Itziarrituñok egiten zuen personajea, Lourdes, pelikulan, ikuste ditu momentu datek aurrea, lore horiek misterio bat bezala, ezta? Eta Itziarrizkurek egiten duen personajeak, lore horiek ikuste ditu, nolabait esperantza moduko bat bezala. Orduan, lore berdina dira, baina oso forma desberdinan ikusi daitezke. Eta gainera, niri bakizu zer gustatu zitzaia pila bat nola esan duzuna pertsonai bakoitzak ikuspuntu ezberdinetan ikusten zituen loreak, baina beraiek ere agobiatuta edo estresatuta zeuden beraietatzen eta justo traba hori da hasi modu bateak gero hor dago agobio moduko bat, baina dena egoera berdinean bukatzeko, Bai. Zuk lehen esan dezu psikologian eta interesatu dela, nik uste loreak badala pelikula bat, behar bada ez dela inbeste draman ez da inbeste gertatzen, baina bai, oso pelikula psikologikoa. Importa duna dela gehiago zer gertatzen ari den pertsonaien buruan, benetan gertatzen ari dena baina ez da. Ze batzutan, korrespondentzia badago gertatzen denan artean eta buruan dutenen artean, baina beste batzutan ez, ezta? Eta horren adibidea da, gauza berdinaren aurrean, oso ikuspuntu desberdina dituztela. Orduan, argi dago gauza bat gertatu dela, baina horren aurrean oso ikuspuntu desberdin izate horrek, nik uste horrek ere laguntzen zula pelikulan konflikto bat egoten, ezta? Eta orduan, horrela funtzionatzen zuen. Azkenean guk, esaten genuna zan, eta pelikula berez hori da, pelikulan ardatz importante bat da memoria, ezta? Eta orduan, hor dago pertsonaje bat ahaztu nahi duna, dago pertsonaje bat gogoratu nahi duna, hau da Itziarrituño eta Itziarrizpuru, hau da emaztea hiltzen danaren Joxean Bengoetxearen, Joxean Bengoetxean aktorea, Beñat pelikulan. Joxean Bengoetxean beziri dago. Eskerrak. Joxean baita ere beste musio bat. Eta, eta danei, eta Itziarritzian nagoen, Maria Zuen, eta komentate ditu, eta Josebari eta Itorrek, badago gogoratu nahi dula, beste astu nahi dula, eta orduan hor dago konflikto bat. Eta gero ironia bat zegoen pelikulan, eta Nagore Aranburun personajea dagoela ez dula benetan personajea beste ezagutzen, baina gogoratu nahi dula, eta gero ironia zan, guri gustatzen zegona zan, azkenean gogoratu nahi dunak, dela ama, Itziarrizpururen personajeak, azkenean ahaztu egiten du, gaixotasun batengatik, Alzheimera edo. Eta Itziarrituñok, Lourdesek pelikulan, kontrako prozeso egiten du. Azkenean ahaztu nahi du, baina gogoratzen bukatzen du. Azkenean bera da, azkeneko lorea jartzen dituna, orduan hori zen. Itziarrekin komentatu nu, jonginan baixaurira beraiak pintatzea. Eta behar bestezu, hemen me ponen cada semana, con lo alabeko yo. Bai, gaina, nik uste guk Lourdesen personajea asko defendatzea genuen, eta jende asko ketzun ulertzen, ez da? Zatik antzean hain, ez dakit, gogorra batzutan eta sentimenduak izaderaztena, baina nik uste bada hola jendea ere, gauzak horrela hartzen ditula eta eskudo moduko badela, baina, azkenean
personaje horrek egiten du transformazio moduko bat, ezta? Beak ja gauzak bestera baten ikusten ditu bukaeran eta nik uste buelta ematen diola pixka. Beak pelikulan dolu bat egiten du, personajeak ez itziarrek. Eta horren, bueno, dolu horrek, bai, badaka hori, ezta? Eta bai bada kuriosoa, ze azkenean egia da, itziar dela oso neska alaia eta oso goxua da, eta personaje da justo kontrakoan. Nik esatari ere, erakargarria da, eta gainea hori da aktore ona denaren adibide, ezta? Gaizerela egiteko etzarena, ezta? Eta horren, pelikulako Lourdesek eta Itziar Rituñek ez dakate zer ikusirik, oso desberdina dira. Arpegi berdina dakate, ze azkenean pertsona berdina, baina oso desberdina dira. Bueno, hau bai, proiektu handia dena nogaino iritsi dena. Bai, egia esan handia izan zen, bueno, Loreak eta gero, Loreak ere izan zuen bere arrakastatxoa, ez da? Baina Oscarretako bidea entzun, eta, bueno, egia esan, handia egiten eginean, argi genuen ez genula Loreak bi bat egin nahi, ez genuen errepikatu nahi Lorea, baizik eta zerbait ezberdin nahi genuen. Eta orduan, hor, sartu ginen ikusten pelikulara, bueno, aspalditik nuen ideia bat, txikitatik, Santelmo museora punitzalako, eta umetan, eta ikusi nuen, Miguel Joaquinen gauzerik ikusi nituen hor museoan, eta hortik aurrera nerekin ondan personaje bat izan da, eta nik beti nahi izan dut egin pelikula bat Altzopandiaren inguruan, eta, bueno, azkenean egin zan, ez da? Baina, bueno, behin, esan, idatzi genunean gidoiatari, ez genion mugari jarri fikzioari, eta gero, ja filmatzera eginda zenean konturatu ginean, pelikula zala pixka bat oso handia, guretzako zentzu batean produkzio aldetik, ez da? 19. mendean dalako, erraldoi batekin, lokalizazio pila bat ditu, aktore pila bat daude, figurazioa, orduan zan, ordura arte egin ez genituen gauza pila bat egitea, ez da? Eta zeran beldur pixka sartzen zaizu, eta ez dakizu gauzak egia zen nola egin, baina, bueno, pixkanaka hasi ginen egiten, eta preprodukzio luze bat egin genunez, bueno, lortu zen egitea, ezta? Eta gure erronketako bat zen, teknikoki ere, pelikula ez izatea, maila bat izatea, ezta? Eta, bueno, hau gero esan dudan zerbait da, baina egia baita ere, demostratu daitekela nik uste egin daitezkela euskaraz ere pelikulak ambizio tekniko bat dutenak, no esateko, ezta? Orain arte egin dira gehiago, pelikula gehientsunetan komediak edo drama intimoak edo eta bueno, zergatik ez zehatu gauzak produkzio handiago duten gauzak egiten, ezta? Eta horra, bueno, azkenaldian handia egin da, eta baita ere Errementari ez delako pelikula bat, baita ere daukala produkzio importante bat, eta bueno, nik uste tona dela, azkenean orain euskaltzen ari da, era guztietako pelikulak egiten, ezta? Publiko bati gustatuko zaizki era batekoak, beste batekoak, baina behintzat aukera bat egongo da, ezta? Ze gogoratzen naiz, urte askoren ondoren, Aupa Etxebeste egin zanean, zenait urte asko egon ziren euskaraz pelikularik egitzirela egiten, ezta? Eta orduan 2005an egin zen Aupa Etxebeste, komedia bat, arrakastatxua, jendari asko gustatu bezala, oso ondo dagoelako, eta gero hasi zian euskaraz egiten pelikula bat urtean behin, gero ja urtean pelikula bat edo bi egiten dira, gaur egun egiten dira bi hiru hortxe, gutxi bera gara, ezta? Eta hasieran danazian komediak. Eta gero, komediatik pasa ginen dena drama egitera, ezta? Eta bain, bueno, pues egiten dira komediak, egiten dira dramak, egiten dira dokumentalak era guztietakoak, handia bezalako pelikula historiko bat, Errementari bezalako fantasiasko pelikula bat. Bueno, nik uste ona gala irala pixkat irikitzen, ezta? Eta gu publiko bezala oso eskertuta gaude hainbeste generozko luzepeta edukitzea zuk esaten duzuna hasi zaitezkeua komedia egiten, komedia, bueno, momentu bete aspektu gozea, eta gatuko zu jenegoa, zer esan ez lehenako ala behar dugu, bi edo hiru edo lau jenego izango da. Bai.
hor, kuriosa, ze azkenean orain, nik uste jendearen pertzepzioa dela, eta nik irakurtzen dut, eta jendeak esan dit, aigala egiten drama gehiagik. Eta betitana oso zea ilunak, eta ez da gizer. Eta, bueno, pues, igual esan daiteke momentua baita ere pixkat hori irikitzeko. Eta, bueno, badatoz pelikulak komediak, urrengo urtean estrenatuko da Agur Etxebeste, telgosna, eta zer bat egiten komentateko hasizu, bai? Dala Agur Etxebesteren jarraipena, eta nik zerbait oso gutxi baina zerbait ikusi dut, eta itxura edera du, itxura hona. Nik uste jendeari gustatuko zera. Bila batatok asia bantuna. Bila bator? Bale. Agur Etxebestetaz berak itzen goizu, Hora, egin goizen ezuk edabe, zuk egin ez dituzuk mi pelikulan kritika publikoa edo zuzenari izango bazina ikuspuntutik Amama. Bueno, Amama da pelikula bat, nik uste oso garrantzitsua zentzu askotan, nik uste filmikoki, baina baita ere, zango nuke, kasi antropolikoki, ez da, izateko, eta nik, bueno, nik bat gustatzen zait lehenengoa, ez da, filmikoki, cinematografikoki duen garrantzia, baina gero ikusten dut baita ere, badala pelikula bat importantzia duela, iruditzen zait oso ondo deskribatzen duela, baserriaren bilakaera, ez da, eta bat baserriaren barruko bilakaera edo jende horren bilakaera, eta orduan, nik uste, bertan adierazten diren konfliktuak oso ondo adierazi daudela, eta azkenean hor dago, nolabait neska bat, baserriak ito egiten duna. Beranaiak ere antzeko situazioan daude, baina beste bide batetik jotzen dute, eta hor, ezartzen da konfliktu bat aita eta alabaren artean. Eta nik uste oso ondo adierazi dagoela konfliktu hori, eta baita ere zabaldu daitekeen zea bat eredua dela gizarteko beste hainbat lekutara, ezta. Niri asko gustatzen pelikula, gero iruditzen zait gainea oso poetikoa dela, zea batzutan. Metaforikoa, askotan joko asko ditu, ezta, metaforikoak pelikulak. Eta asko gustatzen zait baita ere aktoren lana, eta orokorrean nik esan pelikula bera, ezta. Hor pixka eta plazionatuko dut gure pelikularekin, handiarekin, zenik ikusi nonian Amama, eta ikusteko aukera izan nuen estrenatu horretik, iruditzen zitzaidala nolabait modu batean ari zirela gauza beraz hitz egiten edo batean, azkenean askote sakonagoa da ideia hortan Amama handia baino, handian da gaietako bat eta ez da behar da importantena, baino handian hitz egiten da pixkat aldaketari buruz eta gauzak aldatzen ari direla, eta horietako gauzetako bat, aldatzen den gauzetako bat da baserri bizitza baitaren horret. Eta hor, nolabait, aldaketa horren hasiera bezala da. Eta Amama da prozesu horren bukaera, noretzateko, ezta? Eta ja dela gaurko gizartera ekarria. Eta orduan, niretzako da, era batean, iruditzen ikusi nuen lehenengo aldean, esan, hau da, zekara, ni ordurako handian lanean egon, ezta? Ja barakin ze izango zen handia, eta horren esaten hau da, nolabait, gu egiten ari garen pelikularen prozesuaren urte askoren ondorengo amaiera bat. Eta zentzortan gustatu zitzaren, aparte, Osea, gauz mezketaz aparte, eta nik uste pelikula oso ondo dagoela. Gustatu zitzaren Amama zer importantzia ematen inguru giroari, oso importantea da. Osea, claro, es que inguru, nik uste hor dagoela zea bat pertsona eta natura. Hori da. Bai, hori baita ere orain estrenatu berrian pelikula batek ere berdina du, nire ustez, eta baina oso inguru desberdinan dela Oreinak ere badaka, rollo hori daka, pertsonaiek, bienaiek eta inguru hori, ez da, oso ondo naztuta daudela, nekazal ingurua edo, baina baita ere ingurune urbano, ez da. Koldok uste esaten zula, mugan zegoen zerbait zala edo, eta oso ondo irudikatuta dago hori ere. Ogoian nahiaba asko gustatu
zitzaidan. Bueno, eta errementari buruz. Errementari da pelikula bat, baita errazioatea da, baina gero zinkoet, nahi iritzen zait, da pelikula oso ausarta, azkenean oso dinamikoa da pelikula bat, hartzen du ipui bat txikitan danak edo askok irakurri dugun ipui bat hartzen du, eta nolabait horri ematen dio, pelikula forma nola esateko, ezta? Eta, asko gustatzen zait, azteko pelikula horren ausardia nola esateko, ezta? Eta gero, hartzen dituen mila erabaki txiki horiek egitutena oso fantasiesko film berezi bat. Niri asko gustatzen eran, nola eramanda dagoen pelikulan, hasieratik ikustezu gaina pelikula desberdina dela, zentzu askotan. Ez euskaraz dagoen pelikula bezala, bezik edo nik esan gine orokorrean, ipui bada. Eta azkenean, pelikula bera ipui moduan kontatuta dago. Baina da, ipui kondaira bat. Da, umentzako ipui bat, baina bat kondaira bat, eta orduan hor gaizki egitearen eta ongi egitearen arteko, nolabaiteko hausnarketa bat dago, eta azkenean zein da benetan gaiztoa eta gauza guzti hauek, ematen du oso era sinplean azaldatzen direla, baina nik uste badagoela horratzean refleksio interesante bat, ezta? Eta, handiakin ere relazionatu nahi dut, eta broma moduan esaten dut, zerguk handia egin genunean, santziguten gero, Paulek, Orokikok, inbertzula errementari, eta santziguten Enekorekin zan, Eneko Sagardoirekin, aktore berdina, eta lehenengo gerra karlistetan zela, gure pelikula bezala, baina nola da posible hau justo, eta makillaje askorekin, eta produkzioarekin, eta gerra karlistak, eta zen, gu baino lehenengo estrenatuko dute, seguri pilak kostatu zitzaiogun pelikula bukatzen, eta brometan azten errementeriatakoa, eta guk estrenatzen dugunean handia, deitu beharko dugu errementari bi. Zeia, zango horren jarraipen moduko bat, eta gero konturatzen zea, ezakatela zirikusirik oso pelikula desberdinak direla. Pilak jokatzen dute pixkat errealitate eta fikzioaren arteko nasketa horrekin, igual hori gehiago refleksio moduan dago handian, baina fantasia bat badago, fantasia gehiago du errementari, baina badute hola zerbait, ez dakit antzekoa, zerbait badago hor, baina ez da oso pelikula desberdinak dira, eta hautaketa baita ere estilo aldetik oso diferentea. Bueno, mira, zukak etortzea baino. Nire oso goztera bane. Zubaken joan, aizoko ikasten dugu publikoan gauden pertsonak eta hori bat da atzeko sekretua. Nolabait beupiztea edo jakitea edo. Eskerrik asko, zerbait balio izan bali badu eta bentsat ondongo, ez da? Horrek ere balio du. Berelekuriako guga ikusten musu eta guga bat. Venga, musu bat. Agur!